publiko oso ezberdina imaginatzen dut, egon daitekela, bueno, Donosti batean eta Orereta batean, eta ez daude hain urrune elkarrengandik, eta kultura herrietara eramatea, Ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, eta guk ere sari hori edukitza egia da gaur egun asko hitz egiten da. Nik uste dut esparru guztietan gertatzen dela. Dagola superprodukzio bat, eta guk ere gure buruak ikusten ditugula, eta eske behar dugu gure makinaria mantendu ahal izateko, ez? Diru laguntzak proiektuka eskatzen, baina gero askotan ez dago sare bat proiektu horiek sostengatzen dituena. Edo ez dago igual ekonomia bat udaletxeetan antzeslanak jasotzeko aukera ematen diguna. Edo batzutan igual zure antzeslan euskaraz delako, leku batzuetan bai, baina beste batzuetan zailagoa da, ze igual hilabetean edo urtean euskarazko antzeslan 3 izan ditzaket edo bat. Eta orduan hor dago nik uste dut baita ere, oraindikan lan asko egin beharra eta dirua eta energia jarri beharra baita ere herrietan nola sortu sare hori. Bai, antzerki talde amateurrak egiten, ikuslerekiko sensibilizazioa sortzen, ikusten azkenean lenguai artistikoak, giza lenguaiak direla, eta denok daukagula kultura barruan eta sormena eta denok betetzen gaituela, gure osasun mentalarako ona dela, gure ikuspegi kritikorako, bla bla bla, ze esango ez? bai. Infinito.